nola bizinean. Osia garanta. Bara bizinean guztaren egizi, Osia garanta, eta barra zuen digirez. Uraita, aizan zonet ezan, eta alaz amiekoa, eskontu zira, eskortzean, gera sortu geno, 1000 betelen autozen. Eta gera sortu zen, eta ez dugu panai hankiera gure txeko gara, amile, Horta, eta goi zuen, emakaz dugu. Litarrak eta hartu zuen, da gure zen itxian, panai hartzen abitu duguan, ez diru gizon, eta itxia totzizien horok papen gura eman, eta amak ematizun, hori ja, paperak egin, akartzu zuzen papen, eta gero, gura bakutezan, papen hori oaita bakutezan, ayuntamentoa eta ayuntamentoa odatzen zuen, porque eso diru igendia, eta razionan duguan. Dosian dira, dosian. Bai, herri itxasuako, da batzuek aitzea gotezien bestiek, itxasua altzan bezala, zuze... Nago kara zola kantatzen, barri eta zuen gotatzen. Ni horrekin gogoratzen nahi, nire anaia, ni baino 3 urte gehiago, 76 urte ditu. Eta eskolan, mengoa bukatu zuen, da azpeitira juntzan, eta batien da bestian, Karl Sol ikasi bian. Karl Sol, eta nik ikasi nun guztiena, arekin, herri horrien ikasi bertun eskolako. Eta Karl Sol eskua altzan da Karl Sol kantatzen da, gure haina, nola liteken ere txien hori, baina ez gezta, beste remilio ikan, ikasi inberde. Gertatzen zan lehen hori txikitan, etxeon, etxian izarre, eta zua pizteko askotan ondartza jonberizate zan egur bila. Baina ez hori bezala egunero, ez dakit ama ondo ezikan dago eta etxien gelditu bertzo, eta gelditu egin behar. Zubaien ogozio, herri eskola, mojak, eta Mercedes joan. Mercedes joan, baina Marisa Yo posibilidad desekan ajutesan, aparte beste batxillerra itean nuen horrela, baina ez aukenak, horrek itxina zeginen. Arantzalik izan zen, industrian asko sartu ginen leheno. Arantzalik izan zen, porque eure txilia izan da. Ningún kamala bat urte industrian hori nuen, bila bitan aiatu izan. Orduan, hortzak izan. Motorra eta zizine, taia bat txeri ireginean, egun badaun, zate ginean. Algo bizbentaia. Motorra egiten. Ni panaia hori nuen, hamre panaia gutxera. Eta egin kaldera magine itxaso grana zan. Zadera bazuen, kaldera magine itizuena, bi. Eta edo motorra egiten zizinean, bi. Motorra egiten, gehiago zizinean motorra egin, toko eskora egiten, emakumea itxean lanean. Bako ezu maian, Hau arantzalik izan gozan. Minutizio gabien da gotezien antxoeta eta izatzen, atxeko bisitatu. Bago txikita maian da hori ziren, bago txikuen da. Industria dana. Dago din, baina horrez, Shein, Waskor, lagun artean zeharke eta Valencia. Migrazio bide izatzen zumaian. Avila, Salamanca, horri. Salamanca. Erbadunak ezerrelako forme gugusera zeten gendurian. Gexen horretan lehitzen. Azera hartzezian, ikasteko gogare gutxi zuen da. Bada jendia lehetakoa, alein egin dituela euskeraz ikasteko baino, oso gutxik. Egin Erlazio hori baino minutik anbago, hemen eutzan inposizio euskaren aurkaren. Teitzezu, horren inposizio hori zeatik izan zen bakarra gara gozialako eta hola sortu zalako. Franco Nidar keixak eta nazional espainolenak ala izan zian. Eta hemen euskara ziaro banatu intzan. Itxetan da itzeiten ginen guzti hori, geho bihurtu zen, maixo eta gauzak etorziak kanpotikan. Eta erdea zitzeitzen izan, eta orduan intzan herrixan pixkate zatituri bai, zeatik geopolitika atletikan batzuri batzea puntizien bestia, eta hori izan zen fundamentua gure euskara ikusketak endu inuna gara jartzen. Oain indartzen nahi da, gaztiak badabe, eta konklusio batean nahi nuke honekin 2006-ra euskaraz 2 puntu bezu itzeitezan omen baino. Baina hori duk zumaiak gure euskalduna beti izan da. Gure euskara itzeiten dut, nahi txin egiten dut euskaraz. Garazten dugan eskoletan. Berez gaina zigortu iten zioen. Guk monja euskalduna nindun, eskolan, monja.
Bermiotarra zen, da bazekin euskeraz, baina behek horretan hona zeuken. Erderaz zibertzela, erderaz prioriartian, euskaraz ziteman magindun eskolan. Aldamenekoekin, euskaraz ziteman magindun, konturatzen bezan nojat, jasi horra matezion. Erderaz, bazien etxia, haien zauken ematen zuen, zaukela beste kategori bat guria baino ere handiagoa. Gustave Bolokara sartu eta dana, teatrua, zinia, bilarra, busak, ez dugu kafe kubretkoni Gustave dara bizba, Gustave dugu. Gaztetxe izango baliz bezala, garaialetan, eta zeon, badan hango futbolinak, hango bilarrak, hango kartak, eta gero zeon, eta berez tabernatxua bezala, eta han jendia zertzezan, eta han, orduak eta orduak. Un inciso, el descaik, objetar, moral. Bueno, hori gero antzerki esanean, lehenbiziko filan noten ginen, neskaila gaite ziren, antzerki eta dagoen. Baina bezala ez. Erromeieta. Eskizura, Zaporroentza, Baina Berrita, Saniela, erromeiza sanian, baina erromeiza sanian. Deta eta guria domenikoa, autista, autista gota lagunua, gizirik eta etxaik Kooperatiba. Errean oso zioak erre guztiko ginen. Baina eskondu ezkeo, jute eta gero nuen bezelak bat zuen. Eukitzen duen honela kotxe kartila bat, eta jartzen zuen zure zenbakia. Ni 921 eta nire ama 50. Ez zaiz sekulaz, eta junte zinean, da egite zizuen, apunta zituen, eta zehatu eta ordaindu, eta gero ez da egitaztia, eta junte zinean da ordaindu ikusten. Eta gero aiatzen ziren San Pedroak, eta ematen zizuen, ratifikazio, tanto porzientua esaten zan. Eta jende asko egoten zan, egote ginean haren zai, nola saltzen zituen ontzileak, erropa, barruko modertatara, eta harekin jitezian bakotzo horietxen, erosi. Janarikoak oso bitxe egon dira. Bi eroski handi daude. Alintzen geha bertan bilatzen, baina ez da bilatzen. Normalien osantza bat duzera numero. Atera pentsien bat. Bat bentsa bai ikustanikoa. Justa, ez da ikan horrela lehko zara. De abuela, a hija, al yerno, ez da gizer, semiak, eta guain semia labak. Joder, gai hau Justa, gizena, justa. Ez que, gertatu da txikitu zaniak, untzanean az, ni amoratu zaniak, txikitu zaniak, ziero, utzilde, bedariak digan, utzilde. Eta hori guani inoren zelitzaren, txikitu berte ditzen. San Pedro. San Pedro eta San Tekoa. San Pedro. Berez San Pedro da, zumaiko. Ofiziala. Baina San Pedro da, gaurko horian zer egin da. Baina zer hori, jantzi urdinekin dagoela da oso. Festa poltu. San Telmo beria, lehen da biziko festakaren bailera guztikoak. Eta etortzen da jendie itxurikan gabe. Bueno, leheneno San Telmo marinaren da izaten zen. Baina, Igualazen denean jata. San Telmo binean bezan hausira, San Telmoa, eta gero bajatuko frasean egiten zuen baiketakoa, eta marinera izatzen zuen. Eta gero guzu zelebratzen gendu, arratzaldian musika izatzen zarrako. Larun batetik jendia azten da, bere zea jantzi urdinekin, eta el uniforme para todas las fiestas. Prozesikoa egiten zen herri guztian, da jaunak inputen ginen, danok. Gaxua ematen. Herri guztian, gaxuaik jauna ematen. Hori izaten beti, San Telmo egunian, goizian emiziko. Aztenean. Maileran zenak eta ezienak ere bai, edadeko jende asko jutezan, gaztiak ere asko jutezian onizte jorkute, baina jakendu indu egainean. Gara bat janori egon baino. No, Zumaiar beti ditei arrenki. Porque leheno getaiara asko etortzen da honean. Leheno honean getaiara asko etortzen zen. Derri horra zeuden dago, mene motorra zeuden, etxaso gora bera, etortzen zen. Tordo Zumaia egin, hartu mana handia zuen. Ege horre ikundak erdeitik, zitzen saltzen hori, ere handia izan da, ara egin zein dira. Hartu mana beti honen izan da. Leheno beti hori egoa, karek izan egin. Zumaiar betiek, getaiarrik hartu mana ondo. En cambio, sartzari bindi ez dut. Eta gainetik gazteta sartzari futbolera irazia zan, eta arraunean sartzara hartzen dietorri zure buskoa. Hori beti. Hora. Trena bada. Txara do,
Bilboko. Bilbo kaldeko gara. Bilboko bat, Autobusik ez dakar Bilbo aldera. Gipuzkoan barruan. Ohitura handi ere ez da ongo Bilbo aldea jotzen. Julene Azpeitia, idazlari izan, zorra zan gaina. Elvira Zipitriare zurea izan. Zipitia, abeko zan. Julio Begoide, eskutore ona. Zera, beste, Zuluaga, ez Zumaiarra, baina Zumaian urte zuzko izan zan, eta bere musekoa eta bere finka, eta hortazka. Beobide Zumaian. Beobide, eskultoria, Zumaiarra, Zumaian jaso eta Zumaian. Eskultoria, bai de los caídos en don, barruan don, kupulan don, Cristo, etzekin noako zan Kristora. Beak esan da geho, Ez que Zuluaga eskatu zion, aber Kristo bat ikusun, ozera. Eta mantzezko nahi da, beha egintzun. Eta gero enteratu zen nian, nuako zan, azarratu entzizako zuen. Bai eroska idozerako zan. Argekitzen da zuen nuako zan ez zuen. Ez que abertzalia zan. Oso abertzalia zan. Abertzalia zan. Abertzalia zen da, arrakoitea, beritzako zan, bueno. Jose Maria Zubia zan. Aita Marin, bat irudi bat, hori oso maitatu da Zumaian, Santekuetan da baiulo gertzen dizue. Eta hori izan Zumaiar bat. Donostian bizizan. Eta jende asko salbatu izan zuri igeritzen. Eta behin, Donostian zehatzen izan bate bat. Eta beha ere ikio intzan. Eta Donostian ere badaka irudi bat zean. Oain fliz horrekin gainea, lan haukitzen du turismo bulegoan itxura gabe. Jende asko egitzen udaran da, zeak irtera izaten dira, bai oinez, beti tikamarruna, itxasoz ere bai, eta fliz horrekin zen. Hemen juntatzen ziren, Zuluganeko zia horretan, festa horretan, Quintín de Torres ere bai, Bilbotarra zan, Ortega egazet, baina inklan, Oso behitan duna da etxe asko horra ibertarrak eta arla erosietakoak udarako etxe bizitza. Bigarren etxe bizitza. Hombre, bizimo beha. Jantzi, dana, bizimo beha, dana. Bizitza. Nire entzako aldatzen ari geha, sentido bat, leheno danak alkarrekin konfientza gendukan, sekuretzea ditxietako ateikak bizitzen, eta hoen bigintzakin da dazkau itxiak. Sentido horretan aldatu da. Horretik ez Zumaiz daka olarro elzea, inguruan ere olarro asko da. Eta jarako nahi zuen Eta bai. Olarroa patata egintzate zuen guri. Zumaia zako zan, Xabiko esatu duzela, Gipuzko mailan, txaune indizenen herria. Baita gita egin dut gehiago. Zumaia zan da herri bat, txaune zan dira, borratua. Jatorra.